Ariketa honetan daukagu parametrodun sistema bat, eta sistema hau da homogeneo. Gogoratu, sistema homogeneo bat dela gai libre guztiak 0 direnean. Eta sistema homogeneoak dauke ezaugarri berezi bat, eta da beti direla bateragarriak. Ezin dira izan batera ezinak. Zaitxik, x berdin 0, y berdin 0, eta z berdin 0, hauze, beti dalako sistema horren soluzio bat. Ordezten ditugunean, x eta 0, ekuazio guztietan, ekuazio guztiak betetzen dira. Beraz, beti izango da bateragarria. Orain, parametroaren arabera, egongo da kasuren bat bateragarria dana, eta beste baten bateragarri determinatu, eta bestean bateragarri determinatu ziurazki. Horretarako zein behar dugu, jakiteko hori, egongo dugu, Gauss metodoa aplikatu. Horretarako, lehenengo idazten dugu matrizea, gogoratu, hau dela momenturik komplikatuena. Hemen, sarri, hanka, kopiatzerako hanka sartzen dugu, eta gero ez gara enterako, eta ibiliko gara zoratzen topaten non dagoen akatza, eta normalian hemen dago. Beraz, galetzen dira zunean, zuzentzeko gauza bat, nire galdera bat, lehenengo galdera izango da, ea zuzendu duzu, edo ea ondo kopiatu duzuen ariketa. Ez moskeatu, ze hori da momenturik eta komplikatuena normalean. Gogoratu, gauzen egin behar duguna dela, zeroak egin, eta normalen hartzen dugu bat, kasunetan adibidez, lehenengo ekuazioko lehenengo hori, eta ingo ditugu zeroak bihamen. Horretarako, ingo dugu, bigarren lerroari, bigarren ekuazio kendu lehenengoa, eta hirugarren ekuazio hori edo lerroari kendu 3 aldiz lehenengoa. Orduan geratuko da. Bat, minus bat, 0, batken bat 0, iruken bat bi, batken minus bat bi, eta 0ken 0, 0. Eta gero, iruken iru 0, aken iru, lauken minus iru zazpi, eta 0ken 0, 0. Orain, bi honeaz, inberko nuke 0 bat hemen. Gauzen posibilidad bat dago eta ekuazioak, ekuazio sistematan, ekuazio bat zati edo bider zenbaki konkretu bat egin aldugu, simplifikatzeko edo behar dugun koefizientea aukitzeko. Kasuetan izango zen zati bi egitea eta geratuko zen 0, bat, 0. Baina, zer olako mugimendua gero determinanten barruan ezinezkoa diren, nire gomendio betetzen da saiatzea konpontzen olakoak egin bari. Orduan, zer ingo genuke hemen? Hirugarren lerroari kenduko diogu zazpi biren aldiz bigarren. Zazpi biren? Zazpi biren bider bi zazpi emoten duelako. Orduan, geratuko da. Bat, minus bat, 0. Bueno, egiten baduzue zati bi amina berazi, bigarrena zati bi ipineko duzuela, eta idazten duzu hemen 0, bat, 0, posible izango zen egitea bai, bigarrena bardin, 0, bi, 0, eta orain, 0, aken zazpi, aken iru, ken bi aldi zazpi biren, bi bider zazpi biren da zazpi. Aken iruken zazpi, aken amar. Eta gero, zazpi ken bi bider zazpi biren da zazpi ken zazpi 0, eta hemen 0 ken 0, 0. Bera, elpauko guia sistema mailakatu. Eta bertotik i bakanduko dugu, gero honeaz z, eta gero hemen x bakantzeko. Beraz, hiru leku horiek dira aztertu beharrekoak. Bakarra da parametro duena, eta duna ziko gara. Balio hori noiz dan 0 kalkulatzen. A, amar da. Orduan, ditugu, bi kasu. Bata, nire gomendioa beti daztea A ez danean lortu duguna. A, desberdin amar danean, zer gertatzen da? Sistema mailakatua geratu da, eta al izango dugula bakandu bai i, bai z, bai x. Ze, azkenengo ekuazioan gertatzen da 0 zenbaki bat, 0, 0.
Orduan, sistema izango da bateragarri determinatua. Hiru ezezagun eta hiru kasioko sistema dalako, mailakatua eta ez daukona 0 ezezagunen koefiziente modua. Bateragarri determinatu bada, dagoen soluzio bakarra izan bada lehen komentatu duguna. I0, X0, I0, Z0. Hau dala soluzio bat bakarrik, ez dira hiru. Eta A berdin 10 danean, egin bat duguna da, idatzi matrizia bera, bat, minus bat, 0, 0, bi, 0, eta 0, 0, 0, 0. Hau da, azkenengo ekuazio desagertu da, eta izango ditugu bi ekuazio eta hiru ezezagunekin. Beraz, sistema bateragarri indeterminatu izango. Ebasteko zingo dugu, ekuazioak idatzi, x gehi ken z berdin 0 eta bi i gehi bi z berdin 0. Bigarrenetik bakantzen dugu adibidez i, bi i berdin minus bi z, beraz i berdin minus z. Hori goikoan ordeztu eta geratzen da x ken z berdin 0, hau da x berdin bi z, eta z berdin z. Hau izango zen horren soluzioa, bai? Z-ren arabera geratuko dira, infinito soluzio.